Gehoz errezago jaizta, gehoz errezago! Siestako beta eta guztu duzutan. Siestako beta eta guztu duzutan. Amala goma oso badai. Errez baina. Ya, también. Hijo, ya está, la hostia ya ha costado, pero, ya hemos hecho. Baina gehiago bindet, egia esan. Ondo, eta egualdietan alde neuken. Poriki erritmo eta hartu eta guenta dut, eta ondo, oso horri, ondo. Zer nola, azkeneko parkean alako txakalaldi bat egitzu garriztu. Ez, eta ez, azpearen guetan nola pixotean naiz. Euskal pakarak indagoela, baina, bueno, guetan nahi diot eta ondo. Guzaino harri xo. Azkeneko buelta gozatzeko Gozatzeko mugain beste jende etorria eta familiko danak eta laundanak eta oso polite, baina hau ez da aztuko. Preparazioa asuntoa datzen zen da, gorra? Preparatzen, guen dela hartu ezin ditzen, eta, kilometro asko sartu behar, da 10.000 asko sartu behar, poliki, bai. Nolatan sartu zitzaizun buruan hauetiko rina hori? Hau beti hementzela banekin, marka hau, eta, anima ginditzen. Beti hementzon itxeko modu ikusten nuen igual eukiko nula modu, eta anima ginditzen da, etorrita egin da, ondo bat da, eta oso dukua.